eta baso bat ardo bezit. Eta zer bat gehiago? Ez zer gehiago, eskerrik asko. Ondo. Hemen zuen ardoa gazonarentzat eta ura emakumeentzat. Bai, eskerrik asko. Kaixo, maitia. Bueno, afaltzeko tortilla patata egin dut. Tortilla patata atzan joan nuen. Bai, bueno, baina eske atzoko aso beran gelditu zen eta, bueno, bada afaltzeko ere. Lasaña bat egin. Jo, lasaña bat, baina lasaña 2 ordu eta sukaldean. Niri bosta esona. Eta hartza zua, mesedez. Bueno, bai. Era arte. Bueno, bai, ondo dago, baina azkenean ezin... Baina, zer gertatzen zaio? Gau naiz pixoiara erantzera. Hemen mundu pertzen duzu. Zondo. Baina ez dago pixoiara eratzeko lekurik. Machismoari Nein, zum maldices Chauvinismus. no al machismo. Ñao, machismo. Non,